gaixotasunan kontrako gisa, San Roke dugu ezagun, persona gauza utxak gerala, hori ulertu dezagun. Mundu osoan birusak jota, daude honen beste lagun, personak ezin duena ila, San Rokek sendatzen digun. Gaixotasunak jota daukagu, oinbesteko jende pila, gaur San Rokera hementxe gatoz, zerbait laguntzaren bila. Horrengatikan gure santua, hortan nolatan abila, Don Ignaziok eskatzen du nau, egitan gerta dedila. Gure lenguak hemen ermita, altxatu eta zuzendu. Geroztik beti eginda hemen, garbitu eta konpondu. Herri osoak lan horietan, hemen eskua jartzen du. Zorionian oraindik bada, ermita zenek mantendu. Alzuri eta zabala pilak, bizi dira Intxaurrondon, bertan kapila edo komentu, ustu beharra omen zegon. Jose Manuel da Jose Mari, ez zira den dudan egon. Pentsatu zuten objeto hauek, ongi letorzkek aranon. Jose Manuel da Jose Mari, bildurik elkarren gana, eta berengan hartua zuten, onuntzek hartzeko lana. Baimena ere bazuten hemen, udaletxiak emana. Leheno bankuak karri zituzten, ta orain berriz kanpana. Aurkita kanpai hemen dauzkagu, ermitan osagarriak. Intxaurrondotik Jose Manuel, ta Jose Maik ekarriak. Kampanak beti izan du dira, Eleizaren deigarriak. Dei berezi bat egin dezaigula,
orain kanpana berriak. Lengua gendun leku berian, orain berria ageri. Baina norbaitek lanak ere hor, egina dauka ugari. Dana de balde inatute, dana izan da opari. Eskerrik asko lan klase hortan, parte hartu dutenei. Apaizak ere aspaldi hontan, ari zaizkigu gutxitzen. Guri etortzen zaizkigu eta gu ezin hasi kexatzen. Ara nola ohiture derrau, ez degun utzi nahi galtzen. Eskerrik asko Don Inazio eta jarraitu